Gabon deizuela guztioi, zenolako maniobrak politikoak Ipar Euskal Herrian, Frantziako Errepublikan eskuin-muturrari galga jartzeko helburuz. Izan ere, batzuk erretiratu egin beharko dute, Ezkerreko fronteak garaitu dezan, Eusko Alderdi Jeltzaleak ere eskuin-muturrari faxistei aurre egiteko deia egin du. Pentsa nola dagoen kontua, baina zeren aurrean gaude ba? Vive la République, vive la France! Akaso baten batek erosotasuna batzuen eskuin mutur alboan izan da, baina eskuetatik joan ote zaio, edozein kasutan, Errepublika ez dakigu, baina Euskal Herria beti antifasista. Eskuin muturraren munduaren ikuskera arrazista, machista, autoritarioa eta zapaltzailea normalizatu eginda leku guztietan idea horren promozioa egiten duten erabideen bidez besteak beste. Gaur egongo testuinguru politiko nahasi eta ilunean, gure baloreak, xedeak eta eginkizunak mandirean dira. Eskolegetik, EHZ-etatik, hemendik, eskuin muturra eta bere aliatuak borrokatzeko engaiatzen dira, bere ideiak garatzen diren espazio guztietan. Kulturgintzatik, eskolatik, bai eta ere gure ahemanak sendutuz eta indartuz, denek elgarrekin aurre egin diezaiegun. Gure eskolege antifasista. Behin da berriz kantatzen, egun sentia, bilau sentitzen. Gabon deizuela guztioi, supremazia kontuak batan eta bestan albiste ditugu, eta Palestinako egoerari buruz, Gazako sarraskiaz eta Israelgo estatua aurrera gauzatzen ari den genozidioaz hizketan hasiko dugu gaurko saioa. Izan ere, azken berrieke diote, besteak beste askatu berri dituzten preso palestinarrak mediku ugari tartean, azaldutako doilorkeriak ez duela mugarik. Gazako sarraskiarekin batera, espetxetan ere genozidio bat gauzatzen ari da Israelgo estatua. Egoera honen baitan, deigarria izan da, Bidasoaldeko Gipuzkoako suhiltzaileek abian jarritako elkartasun kanpaina isilarazi nahi izan zuela Gipuzkoako aldundiak, horri muzin eginez eta batu egin zaizkie Hego Euskal Herriko suhiltzaile ugari. Ikusi besterik ez, sare sozialetan abian jarri duten kanpaina, Israeli Palestinarren eskubideak errespeta ditzala eta genozidioak gelditu dezala eskatuz egindako aldarrikapenak. Just now, east of Gaza City, just right now. Herrik ustezin hontan, itzalekin jolasten, begizaten saiatzen, egoan argozten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen, egun sentia, bilau sentitzen. Historia, zaila da
dudana esan laguna istripue Navarra Maritimako festagiroaz hizketan hasiko dugu gaurko analisiaren tartea Bidasoaldetik bagoaz Iruñe aldera, baina Iruñeri galdetu nahi diogulako noski alardeak hainbat direla aipatu izan da Iruñe, baina deigarria da akaso emakumeak baztertzen dituen alarde batek beste urte batez bere bidea egin duela eta bazterrean utzitako konpainiek ibilbide publikoa egin dutela, baina tira, azken batean ez da, hemen bi alarde daudenik normaltasunez. Hau ez dakit, Irungoek bestera batera bizi omen dute, tira, guazen pixka bat gora egotzera fokua, nola ikusten dugu, gainerako biztanleok? Bueno, egia da ez dudala ideia askorik gaiaren inguruan, orduan sartu naiteke enbolau batean, baina egia da gustatuko litzaidake gehiago informatzea, baina egia da ezakit egoera berdinan egongo den Hondarribin dagoen egoeraren inguruan, uste dut pixkat aurrerago daudela, baina, bueno, interesgarria iruditzen zait gai horretan sakontzea. Bintzat, jakiteko zer pasatzen den. Gauzak honela ikusten duzu, alardearen kontua ez dela erraza, kanpoaldetik modu ez dakit, zuhur batean, objektibo batean azaltzen, segia da, halako desfileak ikusita, baina tira, izue, norberak tokian toki baditu bere ohiturak, baina ez dugu aztuko emakumeon parte hartzeak lehentasuna baduela, bai kuantitatiboki eta baita kualitatiboki ere. Tira, nahi ala ez, Euskal Udara Irunen hasi eta Hondarribian bukatzen da, ez baldin bada gure auzoko Iako Porrontxo jaietan, dozein kasutan, garrantzitsuenak munduan bakarrik ez Euskal Herrian, hiriburu zaharrean, Iruñeren izena ere horren lekuko duzuelarik. Goazen Irun aldetik Iruñara, noski baietz. Iruñe, geure ohiko ukitu azido honekin, hainbeste egun aurten bereziki gainera, 2 asteburu bere baitan hartuko dituzte Sanferminek, arropa zuria mordoa izango duzue, ez dakigu erabili eta jaurte egiten duzuen, ala garbitu, ez dakigu oso ondo zein produkturekin, akaso patentatzeko ere aukera izango zenukete. Goazen murgiltzen astera, larun batean saio berezia dugu zuzenean Iruñetik, elkarrekin izango gara, plazer handiz beste urte batez Iruñe, edozein kasutan aterrizatze aldera. Aholku batzuk, lehen murgiltze bat, badatoz 2024ko Sanferminak eta desiatzen iruindarrak, nafarrak, euskaldunak, zenbat eta zenbat giri aterrizatuko diren gainera? Bai, aipatu duzu, ea zer egiten dugun arroparekin. Batzuk dagoeneko ja, badugu normalean, badago armairuan horrelako espazio bat izan kutxa batean edo izan apal batean Sanferminetako arroparentzat. Eta batzuk ja, esan dudan bezala, ja probatu dugu ea ongi daukagun, ea txiki, ea ondi eta berria erosi behar baldin badugu, ze bestela, batzuk azken momentura arte itxaroten dute arropa txuria erostera joateko eta, gero komeriak. Baina gogoak eta ilusioa, geroz eta ageriagoa da. Esaten da, Nafarroan edo bereziki Iruñan eta Iruñerrian urtea bitan amaitzen dela eta bitan hasten dela. Eta aste honetan, egun horietan gaude, ez? Dena itxi behar da, dena utzi behar da eginda alde batetik Sanferminetan oporrak hartzen dituzten guzti horiek, eta dena prestatuta utzi behar da,
uztailaren 6-tik 14era biziko ditugun San Ferminak ospatzeko eta gozatzeko. Eta bueno, hor, nik uste dut aipagarria dela eta aipatzekoa dela egun hauetan, tabernek, jatetxeek, eta nola ez, eta orain sartuko gara, aurtengo berrikuntzekin, nola baita esatearren, auzolanean lanean ari diren guzti horiei. Hori galdetu nahiko genizuke hain zuzen ere, Iruña, aurtengo nobedadeak zeintzuk dira, ze egia da, Asiron garaiak, ez garaiak izan ditugula, aurtengo San Ferminak nola datozkigu, ze nobedadeak egitarauari dagokionean musika kontuak bukaerak utziko ditugu, baina edozein kasutan, herri San Ferminek izango dute, pentsatzen dugu euren espazioa, eta konbibentziazko San Ferminak ere iragarri ditu Asiron jaunak. Alkatea baino, superalkatea dela esan genezake, San Ferminetan konbibentzia, emakumeon parte hartzea bermatzea, segurtasun kontuak, egitarau amaiezin bat, superbotereak behar ditu. Alkate honek itxuraz baditu, tamainagatik bakarrik ez baditu. Nola datozkigu San Fermin hauek? Bueno, superbotereak aipatu dituzu, superbotereak ez dakit, baina nik uste dut nahiko ongi antolatzen dabiltzala udaletxe aldetik San Ferminak, ez? Aipatu duzun segurtasunarekiko denek gozatzeko aukera izateko, eta bueno, ikusi beharko dugu nola gauzatzen diren, baina ere aipatu duzu aurten herri San Ferminek ere oplaza berriz hartuko dutela, eta bueno, badaude ja bertan txosnak montatzen, apaintzen eta polit-polituzten, egun hauetan, 6-tik 14erako egun horietan, kriston giroa jartzeko, eta bueno, ere aipatzearren, herri San Ferminek espazio izango duten bezala, beste kolektibo ezberdinek ere, Antonioti eremuan ere, eszenariotxo eta eremutxo bat izango dutela. Hori beraz, herri San Ferminen eskaintzari dagokionean, konbibentziazko San Fermin batzuei buruz ere aritu da, Asiron alkatea azken egunotan, ez da, eta liskarrik falta izan azken urteetan, baita epaitutako iruindarrak ere tira, urteroko kontuain bat, goazen pixka bat edon zein kasutan, kokamen bat egitera, ze badirudi azken urteetako kuriak kaleko kontuak direla hemengo kontu bakarrak, baina akaso, 78 ere atzera egin genezake kokapen sakonago bat egiteko, ez da? No sabíamos nadie, no estaba casi nadie, era esto una noche, imposible de decir. Herido de bala en mano, así es, en el camino permanecen las 16 personas que ingresaron. Ramón desde donde estaba, herido de bala en el abdomen, fue operado, evolución subescapó y se practica una intervención de extracción de salunda en el busto, herido de bala del brazo derecho. La víspera de los Sanfermines, que se está eso, era una época en que efectivamente aquello estaba muy complicado. La pasada noche se han registrado nuevos enfrentamientos entre la policía, ha efectuado varios disparos de pelotas de goma, dispersando a... Para esto no hicimos el 36. Allí, las operaciones, las instituciones. ¿Cuál es que tenían droga ocurrida aquí en esta zona? Y el primero era de todo el mundo. Esto es una torpeza. El día de hoy ha dado la intención de ser una jornada de lucha en folclore. A ver si te pones de acuerdo con Vulcano 2 y a ver si cogen a la gente por la espalda y empleando únicamente la goma, a ver si disuelves un poquito todo lo que hay delante de la Diputación. Iruña Astitze gure analista favoritoarekin segitzen dugu, Iruñeko kontuei buruz hizketan aritzeko zer esanik ez San Ferminei buruz. 78ko San Ferminen irudi batzuk berreskuratu ditugu, besteak beste, azken hamarkadeetan eta lehenagotik ere, Nafarroak bizitako eskubide urraketa nolabait errelatatzen, biltzen eta ahalegin handia egiten ari den gizarte bat delako, eta baita erakunde publikoak ere salbuespen. Bide horretan, aurtengo San Ferminak ere, konbibentziazkoak izateko erronka, misioa badu, Iruñako udalak, nola ikusten duzu kontu hau? Zeintzuk dira helburuak edo nola uler genezake Asironek iragarritako hau?
Bueno, nik uste dut Asironek argitaratu duen gutun honetan azkenean jasotzen duela ere udalean dauden alderdi guztiek egindako ez akordio moduko bat, baina bai adostutako mezu edo konpromiso bat, ez? Pixkat helaraztea hori herritarrei. Eta, bueno, iruditzen zait, gutun horretan Asironek Iruñeko alkateak azaltzen duela begiratu daitekela perspektiba ezberdinetik, eta, bueno, ezin ahaztu, urtero agertzen direla edo ezagutzen ditugula hainbat eraso sexista izaten direla gure jaietan, ez bakarrik San Ferminetan, adibidez, orain aurreko asteburuan, asteazkenetik igandera izan diren Barainaingo jaietan, 5 eraso sexista egon direla salatu du bertako talde feministak eta kontzentrazioa egin dute ere gaur arratsaldean, eta bueno, alde horretatik ere ikusi beharko da nola garatzen den kontua. Aipatu duzu ere, eta bueno, ikusi dugu irudietan nola Germán Rodríguezen oroimena beti dagoela San Ferminetan presente, bereziki uztailaren 8an, eta pixkat ona ekartzearren goizean San Fermines 78 gogoan plataformak omenaldia egiten duela Orreaga etorbideko monolitoaren aurrean ordu batetan, eta aurten bertsoak egongo direla, baina beti bezala musika ere, eta tartean La Furia eta Fermin Valentzia egongo direla. Eta gero, arratsaldean urtero bezala, peinak isilik ateratzen dira, egun bakarra da peinak zezen plazatik isilik ateratzen direla, eta omenaldi berezia egiten diote urtero uztailaren 8an Germani. Zalantzarik ez, horretarako da hain zuzen ere gure hiriburu zaharra, eta bide horretan Iruñe, goazen murgiltzera une garrantzitsu horietan, egia da, txupinazoa atzean utzita geratuko dela, ez dakit, aurtengo San Ferminetako maratoi honetan, edozein kasutan uztailaren 6 horretan, udaletxe plaza hori, mundu zabalean erraldoi dirudien hori, bertaratuta, ez den, hain handi ez den hori, baina zenbat eta zenbat jende batzeko gaitasuna duen, azaldu dizaiegun ikusentzulei, ez da bakarrik koetea jaurtitzen den unea, aurten duguna dantza talde tradiziozkoak jaurtiko duena, ondoren zer gertatzen da gaiteroekin, itxaron pixka bat, lankidei eskatuko diogu. Goazen berriz ere plaza horretara itzultzera, une bizi hori. Iruñe, gaiteroak. Askorentzat akaso ez ezagunak, baina nortzuk dira Iruñeko gaiteroak, hain ausartak diren gaitero horiek? Bueno, nik uste dut San Ferminetan asko lotzen dela momentikoekin, eta momentiko horiek oso harremanduta daudela bai harremanekin, sozializatzearekin eta baita musikarekin. Gaiteroak dira San Ferminetan musika jartzen duten horietako batzuk, eta horrelako momentikoak uzten digutenak, baina ez hori momentiko hori bakarrik, baizik eta adibidez, erraldoi buruan dietakiliekin joaten direlako, eta haien erritmora dantzatzen dutelako erraldoi gehienek, ze azkenekoak ez, Brauliak txistuen erritmoan dantzatzen dueta. Ikusten duzue, hori beraz, udaletxe plazan eta handik gertu, Gaztelu plazan, aurten ez da polemikari falta, konbibentzia kontuak Asironek zerbaitetara ekarri ditu, ez pentsa badakizue eskuin muturra igual dugu, izen ezberdinak dituzte, baina mezua berbera izaten da. Euskalduntasun edozein usaitxo antzematen badute, arazoa dago bertan, naiz eta Nafarroan erroldatuta izan, musikari euskaldunekin ere zenbaitzuk halako fobia badute. Hori aintzat hartuta San Ferminetako gitaraua infinitoa dela.
Tira, badirudi eskaintza bakarra dagoela, ez, baina honi buruz ere azalpenak eman behar izan ditu alkate Txit Jaun Gorenak. Bueno, hori izango da, nik dakidana baino gehiago dakitelako. Ideologizatua ez dakit nola deitu daiteken pertsona edo talde bat bakarrik hizkuntza batean abesten duelako. Badira hor Belen Agirera bezalako artistak, bada El Drogas baita ere, badago Gorka Urbizu, benetan, hoiek dira momentu honetan Navarraren bezalako aretoak jende gaztearekin betetzen ari diren taldeak. Noski, pentsatzen dut, Danero eta Alba Iruñeko Pepeko zinegotzik beste gusto batzuk izango dituztela, baina, haiek ere seguro nago beste toki batzuetan haien neurriko taldeak topatuko dituztela. Hori du San Ferminek hori dute, ez denentzako programazioa dagoela toki guztietan. Osea, ez baduzu hori gustoko, izango duzu gustoko adibidez, konpainia kalean egiten dena, edo foruen enparantzan egiten dela programa ezberdinak daude, toki ezberdinetan, eta jende ezberdinarentzako. Zindagigu, ez da, Iruñe, gauzak horrela ase direla. Ez dakit, non ikusten ote duten batzuk arazoa kontu honetan. Ziur, musika estiloari lotuta ez dijoala, kaso ez da? Ez dutela, ez dakit, izaera bat indartzerik nahi, jatorrizkoa izan daiteken izaera bat, akaso Zorion Erekurekin lotura izan dezakena, edo Laharraeko aurkikuntzarekin. Nola dagoen kontua, Iruñe, argizpi batzuk, mesedez? Nora joateko asmo duzu, ze kontzertutara zoaz? Komentatu behar nuen lehenik, harritzekoa dela, baina ez da harritzekoa ze azkenean denok ezagutzen dugu nolako jarduna duten hainbat edo sektore politiko batek, baina niri grazia egiten dit beren kanpaina askok bai udalerako eta baita Nafar Parlamenturako nafartasun sentimendu horrekin lotzea, eta joaten baldin bagara, adibidez, Gaztelu plazako estenatoki gainera igoko diren artistetan, asko eta asko, euskaraz abesten duten horietako asko, edo gehienak, nafarrak dira. Orduan, guazen ikustera, errebisatzera pixka bat, eta ni nora joango naizen, joango naiz pixkat sobre la marcha. Baditut, ja, hainbat kontu ja identifikatuta, baina egia da oposaketak egiten dabilela, orduan badut unitate didaktikoaren defentsa, eta ja jarri date egun bat dela 9, baina tira, hor aipatu beharra dut, ez dudala galduko 8ko zetaken kontzertua. Beraz, ez dakit nola joango naizen. Bueno, kontzertua eta etxera, noski. Tira, ikusten duzue, Iruñe kuleroak ere zintzilikatu izkigula gaurko analisi honetan, eta kontziliazioaren izenean, akaso, halako esleipen publikoak, oposaketa lan hauek ere, tira, sekretutxo bat. Inguru horietako langile jendeak izaten ditu, halako trukotxo batzuk, oporraka hartu ezean, jarduna berere egokitu egiten baita. Tira, oposaketen kasuan ez dakigu nola gongo den kontua. Iruñe, larun bat arte, larun batean, uztailaren 6an, saio berezia zuzenan Iruñetik, Iruñe Astitzekin, plazerra izango da, noski baiez beste urte batez. Eta zer esan, Euskaldunok bertara joateko aukerarik ez baduzue, pintxatu Hamaika Telebista hemen izango dituzu eta zuzenean bertako berri ematen. Iruñe Astitz, gaurkoz agurra musika eskaintza honekin, ez dakigu azkenan bertaratzeko aukerarik izango te duzun, uste dugu baietz, baina tira, kontatuko diguzu. Hori, datorren asterak utziko dugu. Ondo izan, larun batean ikustu dugu elkar, eta nila txitsipurdi daukat, txitsipurdi, urduri, larun batera arte, aio. Aio. À 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder, la retraite. À 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder, la retraite. La retraite. La retraite. Eskuin muturraren munduaren ikuskera ahazista, matxista, autoritarioa eta zapatzailea
normalizatu eginda leku guztietan idea horren promozioa egiten duten edabideen bidez besteak beste. Gaur egungo distuinguru politiko nahasi eta ilunean, gure baloreak, xedeak eta eginkizunak landirean dira. Eskolegitik, EHZ-etatik, hemendik, eskuin muturra eta bere aliatuak borrokatzeko engaiatzen dira, bere ideiak garatzen diren espazio guztietan. Kulturgintzatik, eskolatik, bai eta ere gure ahemanak sendutuz eta indartuz, denek elgarrekin aurre egin diezaiegun. Gure eskolegi antifasista. Bain zuzen ere, San Ferminetako iganean izango da bigarren itzuli hori eta zer gertatuko ote den estututa dabiltza eragile sozialak eta ezkerreko alderdi zein sindikatuak, mugimenduak etengabekoak dira, besteak beste, inork oztopa ez dezan eskuin muturraren aurrean gauzatu beharreko alternatiba. Batzeko unea da eta oro har, Ipar Euskal Herriko ezkerreko zein independentistak abertzaleak diren alderdi guztiek bat egiten dute Le Peni freno jartzeko ariketa politikoan. Ezohikoa da egoera eta akaso faxismoaren gorakada nabarmen honen aurrean kezka zabaldu egin da, akaso orain arte hainbesterako kezka etzen zenbait sektore zentristetan ere. Ikusteke, datorren igandean zer gertatuko ote den, maniobra politikoak edozein kasutan, etengabekoak eta pulsua mai gainean dagoena. Le decía a una amiga, yo creo que le deberíamos dar bola, o sea, como en plan retuitearles y así, para que cuanto más se apunten a eso, antes se van a autodestruir. O sea, me parece un poco selección natural darwiniana pura. Eta ikusten duzu aktualitate gaia josteko ohiturare badugula eta sareetako kontuak telebistara ekarri eta alderantziz ere geure misioetako bat bada. Irantzu Barelak badu liburu berria eskuartean. Akaso jakimina baduzue, gomendio ere egiten dizuegu, baina ikusi nola lotzen diren aktualitate kontuak publikatutakoarekin izan ere, zoritxarrez, misoginia eta matxismoa ez dira ez modaz pasatzen eta sare sozialetan gainera zoritxarrez oso modan dagoen kontu bat dira. Tira, gauza konela horri buruz entzun dugu, berriako elkarrezketan hizketan hain zuzen ere Barela anderea, baina publiko egunkariari ere elkarrezketa eskaini dio. Eta haranon, eskuin muturrarekin edota gaur egungo ziri sartzaile misoginian murgildutako sare sozialetako influentzerren bizimoduaz ere hizketan aritu da. Akaso txantxetarako kontu ere bada, baina kontu serioa da, zoritxarrez. Todos los que se apuntan a levantarse a las 5 de la mañana a hacer burpees, dejar su trabajo y a su familia y comer macarrones en un garaje en el que tienen el cochazo donde viven, se van a autodestruir ellos solos. Aktualitate gai hauek zer esan ematen dute, barrere egin du bat baina gehiagok, baina zein ote da guzti honen muga, aintzat hartuta askoren engainu izan daitekelako eta ideia bat ere osasuntsuak dakartzaten mezuz jositakoak. Tira, akaso benetan euren burua deuseztatuko dute halako kontuetan parte hartzen dutenek, baina sareetan ez ote da gehiegi zabaldu honezkero, ez ote da sareetako izaera misogino eta matxistaren izebergaren punta soilik. Lo que pasa es que luego también le he oído hablar a alguno de la violación y es como, o sea, claro, evidentemente como no podía ser menos, son depredadores, claro. O sea, quieren conseguir lo que se merecen a cualquier precio, claro, imagino que se merecen una hembra a su altura. Sí, pues mucha suerte encontrándola. Hoy día verano, cómo cambia todo, la playa.
te permite hacer todo tipo de planes. ¿Qué quieres, oye, ir al monte? Pues vas al monte. Te vas a jugar a golf, a montar a caballo, juegas a petanca. Zer uste zenuten, Navarra Maritiman ez duela euririk egiten uda garaian ala. Tira, eta ur hornidura non demontre? Topatuko dugu bestela Euskal Herrian, ez baldin bagara, puntu eze bat. Akaso ekitazioa, golfa, petanka, uste dugu Donostialdeko langile jendeak askorik praktikatzen ez dituzten kirolak direla? Akaso pilotan, frontoian, eretxe ez dituzten frontoietan, edota toki publikoetan bizi gara, tartean hondartza, bai, hondartzare toki publikoa da, garraioa bezala zenbait zuri ahaztu bazaizue ere. Por este tiempo hasta mediados de octubre, o sea que agárramelo, fantástico, pues ¿qué vas a querer? Eta bai, alaxe, urrira arte, deigarri egin zaizue, ez zaizue ederra iruditu, Urgule mendia, Gaztelua mendia jatorriz, Frankoren ikurrori, gainan den zementuzko ikurrori, ondo estalita, natura oso jakintxua da, ez pentsa, oso jakintxua. Que vais a la playa llena de gente, eso es cierto, la playa está, pero vamos, abarrota está. Todo lleno de guiris, los megaplayas de los navarros. Klima gora eta behera, akaso ez ote gara, Espainia hartu baita kontu hauekin ere, Mediterraneoko klima behar ote dugu, Donostialdean, Kontxan, eder egon dadin, tira, honetan ere ez du mugarik donostiarrismoak. Mira, Igeldo, qué bonito está, cómo se ve bonito, la copa, mira arriba, el parque de atracciones, precioso, da gusto. Y luego que nos dicen, ¿y los vascos sois muy distintos? Hombre, distintos no, pero bueno, pues tampoco 100% parecidos tampoco, pero ¿cómo coño vamos a ser iguales con este tiempo maravilloso? Tira, Gipuzkoan ustez salduena den baskoa den egunkari batek babestutako tarte hau atzean utzita, gauza bat esango dizuegu, Euskaldunok fundamentua egiten segitzen dugula itsasertzean eta itsasaldean zorionez, baita udara izan ere ez dugu ahaztuko eta akaso mediterranear itsasoari begira jartzerakoan ez dela klima bero gogaikarri bat izatea soilik, baizik eta atzean giza hondamendi erraldoia dela. Mediterraneoa hobi komun erraldoi bat bilakatu da. Honezkero, eta zoritxarrez asko eta asko izango dira baita udara honetan ere, laguntza beharrean izango diren. Tira, zer esan, bizi hobe baten bila itsasoan barna murgiltzen diren. Familia osoak, norbanakoak, seme-alabak, tira, zenbat drama aitamari abiatu da oztopoen gainetik, badakizue eta Mediterranear uretan, bertan direnei laguntza ematera joateak ere, arrisku bizia duela. Tira, gure aldetik, bidai onena izan dezazuela eta sablatu ditzazuela behar adina bizi, zoritxarrez jakinda asko eta askok ez dutela laguntzarik izango. Bagoaz gaurkoz, aitamarirekin batera ur sakonetan barrena, baina bihar bueltan izango gaituzuen oski baiatzeka. Basa. Arotzak zuen alaba bat, San Herriko xarman garrienda, gizonek nahi zuten gabezan. Iotzaz nola zan, zerdun, de alaba, marinela maite dutaita, ez aldun ulertzen ezinezkoa da. Jautxoa, tairetzar maitia, orduan egarriak denak ziren bat, maitasun gatu